Adiskidok, arratsaldeon edo arrasateon. Izan ere, gaurko geltokia, gure lehendabiziko geltokia arrasateko Amaia antzoki ederra baita. Hemen egongo gara 2 astez. Eta ondoren Azkoitira joango gara. Eta ondoren Iruñara. Eta ondoren nork dakinora. Auskalo, dena den gure gaurko barrebusa aparteko ikuskizunez beteta dator. Baina zer ari zara egiten hemen? Zeruraino iristen den dorra bat egiten. Eta Txirri eta Mirri? Barrebusa aparkatzen ari dira. Isuna jarri dietela. Auskalo, ze sikula saltxatan sartuta dabiltzan. Dena den haiek datozen bitartean, nik gaurko izarrak aurkeztuko dizkitzuet. Hasteko, gure magoa dena. Aparteko magoa, marka guztiak hausten dituena. Txan, magoa! Gonbidatu berezirik ere izango dugu. Arrasateko autobus gidaririk berritsuena, animaliarik bihurrienekin. Juanito Saizar eta Txatxi Oiloak. Txatxilipurdiko antzerki taldea ere hementxe izango dugu. Eta azkenik, Txiribiton. Eta beltzen badira, Txirri eta Mirri. Nik ez dakit. Helduko diren, haizu Txiribiton, zu hementxe, ez da muiture, Ni Txirri eta Mirriren bilan ebilda, banoa, horren txenator.